Lurralde koexioak eskarira garraiatzeko proiektu pilotu bat jarri du abian Basaburua Aranean eta bere historian lehen aldiz garraio publikoko zerbitzua izango du. Datorren apirilaren 9 hasiko da 2025ko errenta eta ondare kanpaina. Nafarroko artisautza enpresek artisautzaren Europako egunak ospatzen dituzte aste honetan zehar eta apirilaren 12 arte igandea Nafarroko hainbat herritako 4 tailer eta forje kateak irekiko dituzte euren lanak nola egiten dituzten ezagutarazteko. Jara Liras persona gazten saria 2026 jaso duenak korua kaleko zerbait bezala ikusten dut jendearentzat adierazi du. Iruñeko udalak animaliei laguntzeko zentroak abandonatutako edo konfiskatutako animaliak hartzen ditu, harrera iraunkor baten bila. Unibertsitateko errepidean kokatua zentroak une honetan dozenaka katu eta txakur ditu. Mariluz, Ane, Sara eta Imanol lehen aldiz igo dira Basaburuko Arana eta Auza eta Irurzun lotuko dituen ibilgailura. Esperientzia hori oso ona eta beharrezkoa dela esan dute. Goiz desberdina da Araneko bizilagunentzat historian lehen aldiz garraio publikoko zerbitzua izango baitute. Lurralde koexio saileko garraio eta mugikortasun zuzendaritza nagusiak abian jarri duen eskariaren araberako garraio publikoko proiektu pilotu baten bidez. Orain arte inguruko biztanlek ez zuten zerbitzurik ez baitzegoen egungo emakidetako baten ere. Astelehenetik ostiralera emango den zerbitzu erregularraz gain, asteartero 10:30 Araneko herrietatik Irurzunera doan ibilbide bat jarriko da eskuragarri. Eskualdeko azoka egunean, tokiko merkataritzari eta oinarrizko zerbitzuetatik gertu egoteari aukera emanez. Udalerrietara 1:30 itzultzen da. Gainera, ordutegi horrek herriaren eta Iruñaren arteko autobus zerbitzu erregularrarekin lotzen ditu. Proiektu honek Nafarroko gobernuak tamaina txikiagoko biztanlegunentzat planteatzen duen errepide bidezko garraio publikoren alternatiba probatzeko balioko du. 24 biztanletik gorako udalerri guztientzat irisgarria eta unibertsala izan dadin zerbitzu hori. Apirilaren 9tik ekainaren 28 Nafarroko zergadunek persona fisikoen errentaren gaineko zergaren eta ondarearen gaineko zergaren aitorpena aurkeztu ahal izango dute Nafarroko Foru Ogasunean. Aurreko ekitaldietan bezala erakunde autonomoak proposamen bat bidaliko die zergadun askori, iaz 220.000 proposamen baino gehiago bidali ziren. Eta proposamen horren emaitzarekin ados ez badaude edo jaso ez badute, aitorpena bide telematikoz, telefonoz edo aurrez aurre aurkeztu ahal izango dute. www.renta.navarra.es webgunea bisitatuz, zergadunek online egiteko tresna eskuratu ahal izango dute. Bide horri esker nahi duten orduan eta tokitik aurkez dezakete errenta, eta ez dute aldez aurretik hitzordurik erreserbatu behar. Horrez gain, geroago har ditzaketen zirriborroak ere egin ditzakete. Bigarren aurkezpen bidea telefono bidezko errenta da, modalitate hori erabiltzeko aldez aurretik hitzordu hartu beharko da, errentaren kanpainaren webgunearen bidez. Hitzordu erreserbatuaren egunean, Ogasuneko langilek interesatuari deituko diote eta haren aitorpena egingo dute. Beraz, interesdunak beharrezko dokumentazio baino ez du bildu beharko. Azkenik aurrez aurreko errenta aukeratzen bada, prozedura ere ondo ezagutzen da. Kanpainaren hasieran hitzordu bat gordeko da webgunearen bidez edo telefonoz. Eta Foru Ogasunaren bulego batera joango da beharrezko dokumentazioarekin Iruñan, Tuteran, Lizarran, Tafallan edo Donezteben. Artisautza enpresen jarduera bultzatzea eta herritarrak Nafarroko hainbat herritan dituzten tailerrak bisitatzera animatzea dira artisautzaren Europako egunak ospatzeko proposamenen ardatza. Jardunaldi horietan parte hartuz, industria, transizio ekologiko eta digital enpresariala sailak merkataritza eta konsumo zuzendaritza nagusiaren bitartez mota guztietako lanbide artisauen lanaren sekretua jendeari hurbildu nahi dizkio, haien aberastasun eta berezitasun izugarria zabaltzeko.
Jara Lira Sariño, musikagile, koru zuzendaria eta persona gaztearen saria 2026 irabazlea da. Haurtzarotik musikarekin lotuta hasi zen bere amari burlatan koral enseguetan lagunduz. Hainbat urtez banakako interpretazioan zentratu ondoren, proiektu kolektiboetara bideratzea erabaki zuen, kantu koralaren aldeko apustu eginez, topagune, ongizate eta komunitate gune gisa. Gaur egun Queer Chorus zuzentzen du Nafarroa. Irailan sortu zen proiektua eta urtarrilean hasi zuen ibilbide ofiziala, Basandere ahotsakekin batera. Lirasek koruaren ikusmolde irekia eta inklusiboa defendatzen du, ez espazio esklusibo gisa, baizik eta askotariko elkargune gisa. Azaldu duenez, bere helburua ez da LGTBI kolektiboren abesbatza bat sortzea, baizik eta edozein personak parte har dezaken abesbatza gazte bat sortzea. Bere nortasuna edozein dela ere eta garrantzitsuena taldean abeste izatea. Musikaren balio soziala ere azpimarratu du zuzendariak. Nik abesbatza gizarteko zerbait bezala ikusten dut, kaleko agendearentzat dio. Bere ustez, lorpenik handiena ez dago emaitza artistikoan, baizik eta parte hartzen dutenengan sortzen duen horretan. Persona askok koruan, ordu batzutan euren arazoetatik deskonektatzeko lekua aurkitzen dutela dio. Ildo horretan, etorkizuneko proiektuak planteatzen ditu migratzaileak inklusiora bideratuak, beren musika kultura eta historiak partekatu ditzaten tokiko errepertorioa soilik egokitu beharrean. Iruñeko animalien arretarako zentroak udalaren mendekoak abandonatutako animaliak hartzen ditu, batez ere txakurrak eta katuak. Urtetan zehar, zentroak ematen dituen funtzioak eta zerbitzuak aldatuz joan dira. Gaur egun zentroaren zeregina abandonatutako animaliei aterpea, janaria eta osasun laguntza eskaintzea da. Batez ere, baina kasu guztietan adopzio bat lortzea da helburu nagusia. Animalien kopurua denboraldien arabera aldatzen bada ere, ohikoena da urtero 200 baino gehiago izatea instalazioak zapaltzen dituztenak. Batzuk familietan hartu aurretik egonaldi laburretarako. Bertze batzu berriz iraupen luzeko maister bihurtzen dira, batzutan eutsi egiten zaion harrera baten zain. Gaur egun 14 katu eta 13 txakur daude zentroan. Behar duzun guztirako aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, Eta nire patineterako? Eta autonoma banaiz eta bajama nago? arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? Bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago aseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Elizondon lanbide eskola. Hezkuntza eskaintza, lanbide heziketa berezia, ostatu eta garbiketa arloko laguntzailea. Oinarrizko mailako zikloa. Elementu metalikoen fabrikazioa, informatika. Erdi mailako heziketa zikloa. Administrazio kudeaketa. Erizaintzako zainketa lagungarriak. Natura inguruneko eta aisialdiko gidaria. Mekanizazioa. Goi mailako heziketa zikloa, administrazio eta finantzak. Zuzendaritza laguntza modularra. Haur hezkuntza. Elizondon Santiago Karrika 15 Anzabal Inmobiliaria.
pisu apartamentu berri eta bigarren eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Antzabalen Zurich aseguruak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguruak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen asegurua. Informa zaite Antzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon. Beran Tokiona Institutoa. Mantenimendu elektromekanikoa erdi mailako zikloa eta mekatronika industriala goi mailako zikloa. Elektrizitatea eta mantenimendu elektrikoa. Bertan instalakuntza elektriko orokorrak eta industriarako mantenimendu elektrikoak lantzen dira. Mekanika eta mantenimendu mekanikoa. Bertan mekanizazioa, soldadura, doiketak eta mantenimendu mekanikoak lantzen dira. Pneumatika eta hidraulika. Bertan zirkuitu pneumatikoak eta hidraulikoak lantzen dira. Automatizazioa. Bertan makinak automatizatzen ditugu, automatak, pantailak, komunikazioak eta robotikak lantzen ditugu. Diseinu industriala. Bertan diseinurako programak lantzen ditugu. 2D eta 3Dko programak, 3 dimentsioko inpresioa ere lantzen dugu. Gai teknikoez gain, lan mundurako baliagarriak diren moduloka eta inguruko enpresetan praktikak izango dituzte ikasleek. Beran Tokiona Institutoa.